Gero, amona, izan nintzen, eta beste galdera bat sortu zitzaidan ere buruari. Zergatik bizi da basoan, Txanogorritxoren amona? Eta antolatu genuen ipuin bat horri buruz. Zeren, claro, amona gaixorik dago. Txanogorritxo, Txanogorritxoren amona gaixorik dago, basoan bizi da, otso zinguraturik. Eta noizean benka, Txanogorritxo, neskato bat, joaten da, basoan zehar, zenbat gauzak emateko. Eta zenbatik bizi da basoan, bakarri. Eta honekin oso esperientzia politak euke ditugu. Zer, gero, ba, konklusioa iristen gera, Txanogorritxoren amona ez da bakarrik bizi basoan. Baina Txanogorritxoren amona, botezan ni sabemos nada. Eta Txanoberdetxoren amona, hori zer, bakarri bizi da, nola bizi da. Eta batzutan, eman aldea bukat ondoren, enkarni, ni igandero joaten naiz, amona bizitatzea. Esplikazioak ematen.